Ikusten dezuten bezala, gaur gaualdean olatuak gor jodu Zarauzko moilaren kontra eta bistakoak dira horren ondorioak. Moilaren egiturak kalte garrantzitsuak jasan ditu, hor zulo handi bat eginda, pixkanaka handitzen joan dena, goizeko 6 aldea jaso dugu lehenengo berria bataleroen partetik, eta goizeko 6 haina handietzen zuloa, gero itsasoaren indarrez, marea gorazi joan ala, 7 aldara areagautu eta handitu eginda. Horren ondorioz, ikuste dezute, 3 txalupa zauden bertan, maila ezberdineko kalteak jaso dituzte, eta horrentxe bertan udal brigada txalupak jasotzen ari da, eta Gipuzkoako Kostaseko zuzendaritzari zuzendu zaio Zarauzko udala, lehenbailen etorri eta aztertu dezan, ikus dezan zein dan moilaren egoera eta hartu beharreko bidea. Esan behar, duela 6 urte, 2014 urteko martxoan, hainbat kalte sortu zituela orduan enbatak, baina nahiko kuriosoa da, orduan 2014ean duela 6 urte hautsi zela gaur mantendu dena. Alegia, zaharra puskatu dela berriro ere eta berria zena mantendu egin dela. Ez dakigu zer gertatuko den datozen orduetan, zeren berriro ere alerta laranjan jarraituko dugu, itsasoak ahul dagoen portu zaharraren kontra joko du berriro ere, eta gainean egongo gara, baina gure esku ez dago ezer egitea berehalako edozein neurri, azkenean pentsatzen dugu dagokiona dela lehenbailen proiektu bat urgentziako presazko bidez bideratu eta Kostasen eskutik egin beharreko obrak lehenbailen egitea. Hortarako idatzi bat bidali dugu eta beren erantzunaren zai gera horrentxe bertan. Zenbatu daitezke kalteak? Oraindik ez. Aseguruak eta zenbatuko dituzte kalteak, soilik esan behar, duela 6 urte gertatutako kalteak, Kostasek konpondu zituenak portuan, 152.000 euro inguruko konponketa suposatu zutela. Ez da urruti biliko konponketa hau, baina gure kezka da 1865 urtean eraikitako portu zaharra, ikusiko dezutenez, pitzaduraz josia dago, eta leku batetik ez bada bestetikan, beti gabiltza kezka horrekin. Gure nahi alitzateke Zarauzko moila kanpotikan babestu alizatea. Alegia, eskoilera batzuk, harri sendoagoak jarri, portu honen xarma mantendu, eta egitura nolabait olatuen aurrean eta urtero indar gehiagoz datozen olatuen aurrean babestu alizatea.